Arratsaldeon, eskerrik asko etortzeagatik. Oso garrantzitsua da gaur herri honek emango dion erantzuna PP-ren gobernuaren neurriei. Ez dago geldirik egoterik, ez dago isilik egoterik, eta esan nahi dugu halako erasuari herri erantzuna eman behar zaiola. Eta horregatik, gonbidatu nahi ditugu herri honetako erakundetakoak, bai gobernutakoak eta bai diputaziotakoak bildu daitezen eta bilatu ditzaten erantzunak, erantzun kolektiboak nazio moduan erasu hauei erantzuteko. Besterik ez, eskerrik asko.